Bueno, Maria, ezaguna zara zu hemen Aretxabaletan, Baiaran eta Baiaratik kanpo bai, zure lanagaitxik. Baina, gaur ez dugu zure alderdi artistikoaz berba ingo. Zuk erronka jakin bat aukeratu duzu gaurko programarako, zein da? Klima eta energia. Gertutik sentitzen duzu erronka hori? Bai, eta gaur egun gainera supergarrantzitsua ikusten dut. Ez itzulera puntura llegatzen gabizela pentsatzen dut eta ezinezkoa dela horretaz ez hitz egitea, ez? Telefonoz deitu notzunean harritxo nintzen, esan zaztasun, proiektu bat dakazula eskuartean eta bitxixa pentsau jatan. Bai, zenarrak eta biok etxe Passive House etxe bat eraikitzen ari gara, bai? Holako proiektu gurekin oso bat datorren gauzatxo bat. Zer da? Passive House eraikuntza mota bat da, estandar batzuk betetzen dituenak, energia, hainbeste energia ez gastatzeko, ez? Panel solarrak erabiltzen ditu, isolamendu potente bat bai erabiltzen da etxetikan bero eta hotza ez juteko. Gauza pila erabiltzen dira, ez? Eta azkenian energia 60% murrizten da. Diru, bai. Hortaz, 60% asko da, aurrezten dana. Bai. Eta, zela doia proiektua? Azteko sorixan gaudeia, egurra etortzekotan, eta, proiektua dana hor mai gainean dauko, eta zolan da, azteko premian, bai. Ez da izango oso ohikoa, ez? Horrelako oso ohikoa izango. Gainera ni jendiari proiektua hitz egiten dutenian eta isa inorek ez daki zetaz nabilen. Zuk hemen jende asko kinengo zu berba, orduan. Bai. Topau dut, jendia horretan dabilena gainera, eta baina gehienak idea ipez. Eta hemen Aretxabaletan nengo duzue? Ez, Legutian ondori terrenotxo bat hartu dugu. Asko topatzia bebai ez da erreza izan, orientazioa bebai oso importantia da, eguzki gehien aukitzeko, eta hemen gainera Euskal Herrian eguzki larregi ez dagoenez, garrantzitsua. Etxe horrek nondik hartzen dago energia? Gehien bat eguzkitik. Eguzki argia gehixena izaten da, hartzen dena, eta gero, badare beste gauza pila inlaiketenak, baina gu adibidez aixe molinoiek ez ditugu jarri, apurtxo bat, depende ze lokalizazio daukon, ingenieruak eta esate hotzute onena. Gu eguzkixakin nahiko, eta gero etxia epeltzeko estufa, egurra eta peletzeko estufa batekin. Nondik dator kontzientzia hau? Betidanik izan dut, ez dakit. Hain garrantzitsua ikusten dut, gero eta sartzen gara hor rueda baten, azkenian dana pikutara bota bideu, eta ez dakit, erreza ikusten dut. Ez da hain zaila itxia, ez? Apurtxo bat informau eta aurrera. Eta jendia, kontzientzia eta ikusten duzu gai honen inguruan? Apurtxo bat. Ondiokan ez larregi, baina gero eta gehiago ikusten da telebistan, irratian eta holakorik hitz egiten. Eta, pizkanaka bai, gazte gehiago, baina, Zuretako zeintzu dira arriskuak, hemen gizartean ditugunak? Arriskuak klimari buruz? Niretako nabarmena dana elikaduran asuntua da. Elikadurakin arazo potentia ikuste dut, gero eta haragi gehiago jaten ari gara, eta horrek deforestazioa pilua, klimandako supertxarra ikuste dut. Eta, horretaz diru asko mugitzen da hortik zier, eta gobernuek ez dute nire ustez egin beharrekoak egiten, orduan, hor zaitxua ikuste dut. Hori galdetu behar notzun, zein da giltzan, nun ikusten dituzu indarguniak honi aurre itxeko? Ni pentsate dut, kaleko jendiak dakola giltz potentienak. Azkenian, zehoz ez baldin bada kontsumitzen, dirurik ez baldin bada emoten, jendiak, makrogranjak eta ez dira egongo, guk haragirik ez baldin badago jaten. Dirurik ez baldin badago, ez dute aurrera joko esplotazioakin. Orduan, gu egunero ze janzten dugun, ze jaten dugun, nola erosten dugun, hor ikuste dut potere potentia, ez? Gure erabakixetan. Gure erabakixak, hori da. Eta erreza da.
baina pentsa ben bida, hortaz. Adibidez, zuk zer egiten duzu zure egunerokotasunean? Bueno, ni veganua naiz. Orain dela urte batzutatik hemen veganu naiz, orduan animalirik ez dut erabiltzen. Bueno, erosketak be bai, ahalik eta posible dauten momentuen onduen dauen dendan erosten ditut gauzak. Bueno, holako gauzatxuak, ez? Gero etxian asuntua be bai, bueno, energia murriztia, oinez jun baldin banaike leku batera oinez juten ez dut kotxi hartzen, bizikleta erabiltzot, holakoek. Dena ez da posible, baina behintzat posible dana. Azken finean, Maria, norberak egiten dituen autu txiki horiekin aldatu lekezela gauzak. Pilua, pentsatzen duguna baino gehiago. Bueno, sorte hon, zure prozesuan, Passive House hori eraikitzerakoan, eta animo. Mila esker.